Batekin nator, lehen hezkuntzan lan egiten dut, baina bueno, sartu nahiz talde honetan zen beste asko ziren bestean, eta hemen dut, agian gaia irudituko zaizue pizka bat erraza zuen mailako entzat, baina bueno, ikusteko. Hasi zen proiektua, zen bueno, gu duela urte batzuko gabiltza txanelarekin proiektuak egiten eta baina behin urte askotan ibilizarenean proiektu bat egiten, iruditzen zaizu pizka bat motz bezala gelditzen dena, oso gidatua dela proiektu hori, ez? Eta ez duzu gidatu eta ez dute ikasleek gidatu. Etortzen da editorial batetik. Orduan, datorren urtean ja bakoitzak bere dispositiboa izango du lehen hezkuntza osoan, proiektuak ikusten ditugu nahiko enkorsetatuak daudela, eta orduan saiatu izan gara urten proiektu batzuk haiek sortzea, ez? Konstruktibismo edo, ez dakit, bereiek egiteko eraikuntza, el descubrimiento de la información eta onerako egin. Orduan, atal honetan landu nahi genuena zen elikadura, eta honekin batera digestio aparatua, elikadurarekin dauden arazoak, eta gauza pila bat zeuden, ez? Orduan, nola landu hau haientzat erakargarria izateko eta haiek sortzeko beraien jakintza, edo? Orduan, bururatu zitzaidan Masterchef dagoen moda honekin, sandwichef sortzea. Eta orduan esan ginen sandwichefen parte hartu behar zutela, eta, klaro, harritu egin ziren. Eta zen zeuden, zer, garatuko dugu lan, ez, egingo dugu proiektu bat, bai, Masterchef bezalakoa. Orduan zuek gauza batzuk jakin behar dituzu, ez, bestela ezin zarete joan Masterchefera, ez? Orduan haiek jasi ziren, beraien artean taldeka banan-banan, pentsatzen zer gauza behar zituzten Masterchef batera aurkezteko. Honekin hasita, talde batzuk sortu genituen, hau da, haiekin sortu dugun portal moduko bat, eta hemen sartuko ditugu sortutako gauza guztiak, behar dituzten gauza guztiak, haiek egindakoak, nik egindakoak, eta lanak. Orain amaitzeke dago, zen gaur atal hau da elikadura arazoak zeintzuk diren, eta agertu zelako, eta gaur bertan dago ama bat nire gelakoa nutrizioa eta ikasi duena, eta orduan dago txarla bat ematen, espero dut grabatzea, zen bestela ezingo dugu sartu, orduan egongo dira grabatzen, espero dut. Bueno, lehenengo gauza izan zen, jakitea zer zen elikadura bereak esaten zuten. Ez baditugu ezagutzen janariak, ezingo dugu plater bat egin, ezingo dugu menu bat egin, ezingo dugu ezer egin. Orduan, honekin lanean hasi, eta talde batzuk sortu genituen, haiek sortu zituzten, sortea daukan dire gelan, taldeak sortzen dituztela arazorik izan gabe, eta orduan hori egin zuten, eta hemen ditugu atal batzuk. Lehenengo izan zen, elikagai mota jakitea, zeintzuk dira elikagaiak, nondik ateratzen ditugu. Eta, klaro, haientzat, hasierakoa errazena izan zen, zer egin zuten. Elikagaiak ezagutzeko, joango gara liburura, hartuko ditugu teoria zatitxoak, eta honekin aski. Baina, klaro, hemendikan irakurreta betikoa zen. Eta gero zer egin zuten, sartu ziren interneten, hartu zuten ordenagailuak, tableta, segun bakoitzak, eta hasi ziren bilatzen interneten baita ere elikagaien inguruko beste informazio bat, bideoen bidez YouTubeen, zen azkenean oso erraz daukat, ikusten dute, oso bisuala da, eta askiko ezi zuten. Eta honekin, ja ikusi zuten elikagai mota desberdinak zeudela, bere menuak izan behar zirela menu nahiko orekatuak, zen bestela sandwichefen ezingo zuten bideona egin, den egintzen bazuten azukrekin edo dena erekitzailekin, eta hasi ziren hori ikasten, ez? Holan izan da, jabazoketan ideia bat janarien inguruan, zein janari mota dauden, zer behar dugun gorputzean, zer ez dugun behar, nola lortzen den, zein janarietatik. Eta ikasle batek, adibidez, aurkitu zuen elikagai kalkulagailu bat. Berak esan zuen, nik nire jakiak sortzeko edo prestatzeko, bilatuko dut janari bakoitzak zer onura ematen dizkigun. Eta orduan, hartuko ditut janariak onura asko dituztenak, nire janaria oso onuragarria izateko. Eta hori puntu asko emango dizkit programan, ez? Eta, adibidez hori aurkitu zuen, iruditzen zitzaidan harrigarria, jartzen duzu edozein elikagai eta esaten dizu zer daukan, proteinak edo dena delakoa. Eta hor sartu genuen. Behin bakoitzak, aurkitzen dudan, eskemak egiteko babels erabili dugu, ez dakit, erabili zuen noiz bait. Honetan, gaur kostatuko zai asko kargatzea eta egin zuten eskema bat elikagai mota desberdinena, zein elikagai mota dauden,
zertarako baliagarriak diren, eta nondikan ateratzen diren elikagai horien propietateak, eta eskema bat egin zuten, eta hortan elikagai mota ezberdinak zer ematen ziguten egin zuten. Orduan, nik entsalada bat egin nahi badut, zer nolakoa entsalada nahi dut egin eraikitzailea, orduan bilatzen dituen eraikitzailean ditudan janariak, eta horrela sortuko dut janari bat eraikitzailea dena, edo regulatzailea, edo energetikoa. Adibidez, kirola egin ondoren behar dudan janari bat egiteko. Honekin batera, digestio aparatua ikasi zuten. Zesaten zuten, bai, badakigu, zer den ona guretzat, baina zergatik, eta non sortzen den, eta zer gertatzen den, eta orduan, hau egiteko informazioa bilatu zuten, jolas batzuk, web orrialde bat, egin genuen jolas pila batekin, digestio aparatuaren ingurukoekin, bilatuta baita ere eginda, batzuk sartu ziren Educaplein eta sortu zituzten jolasak, beste batzuk Kajuten bat sortu zuten baita ere jolasekin, krokiz bat egin zuten digestio aparatuarena, eta azkenik bideo bat grabatzea bururatu zitzaien, jarriko dut, momentutxo bat, pribatu da, jarriko dut. Bideoa zen argazkiekin eginda, patiora jaitsi ziren bakoitzak kartel batekin, bata zen, ez dakit, haua, beste batean, beste gorria, beste batean, eta kokatu ziren patioan behan kartelekin, goia zituztela. Gero bat akartu zuen janaria, eta basi joan mugitzen, bai, kartelen bidez, goitikan grabatu genuen, eta azkenean horiekin bideo bat sortu genuen, eta beraiek sartu zuten beraien ahotsa, azaltzen janaria ze bide egiten duen, nola eraldatzen dela, eta zer lortzen duen gure gorputzarentzat, ez? Oso bizuela, lan asko egin behar izan zuten, eta azkenean badakigu lan eginda, lortzen dutela barneratzea. Errezetaren atalak ikasi genituen, bai, gutxi gora beren errezeta bat sortzeko, zen beraiek gero beraien errezeta, sartu behar zuten, hemen daukagu, sukaldean.com, ez dakit ezagutuko duzuen da, portal bat, bai, web orrialde bat euskarazkoa errezetena. Sartu dezakezu zure errezetak, baditu bere orduan iruditu zitzaigun. Beti sortzen genuen gelan liburuzka bat, baina azkenean liburuzka gelditzen da ordelan, ez da oso erakargarria. Orduan hemen bakoitzak sartu zuen bere errezeta, bai, berak sortu zuen bere errezeta, gelan egin genuen, sortu zuten, landu zuten, argazkia egin zioten, eta gero, portal publiko batean, denontzako erabilgarria dena, sartu zuten beraien errezeta osagaiekin, prestaketa, tresnak eta mantenugaiak. Hau zen oso garrantzitsua haien lanerako. Bai, elikagai erregulatzaileak, vitamina A, C, ze zailtasuna zeukan, orduan haientzat oso erakargarria da, zen angelituko da, besteek erabili dezakete, etxen erakusten dute zer egin duten, non dauden, eta oso erakargarria da. Honekin, bai, sortu zituzten, hau espero publikoa izan. Sortu genuen bideo bat, pintxo guztiekin, haude pintxoa zuguk oso landua daudena, bai? Gauza gehienak, gelan egin zituzten, gero bideo bat pintxo bat ikusiko dugu, gehienak gelan egin zituzten, mikroondas batekin, eta, gauza batzuk, bakoitza bere mailan, batzuk ez dute inoiz ezer egin, orduan ezer egitea ja asko izan da. Baina, hemen dituzue sortutako pintxo guztiak, desberdinak. Horren ondoren, esan genuen, beste proba bat zela, menu bat sortzea, menu orekatu bat. Orduan, haien artean elkartu ziren, eta esan zuten, klaro, nirea guztiz energetikoa da. Elkartzen bagara hiru energetikoak direnak, orekatu ez da izango menua. Orduan, elkartu ziren haien artean, menua orekatua izateko. Energetiko bat, eraikitzaile bat, eta honelakoak izan ziren. Eta menuak, daukagat hemen dikan... Hau da, azkeniko superbideo hau etxera eramatekoa, eta... Berain aurkezpenak egin zituzten, guztiak... Ez pentsa, 5. mailan horrela gertzea ikastetxean kostatzen zain pila bat, Txanoa, mandila, denak egela osoa, eta ikusi hor zeuden patioan, lasai asko. Bakoitzak egiten du bere moduan. Hain, benditugu gelako hartzariak.
Gelan nola landu zuten, eskemak egiteko, bakoitzak bere ordenagailua, taldeka, banaka. Berdin zitzaigun nola egitea, baina ikasi behar zen. Hemendik handitugu irudiak nola haiek sortu zituzten. Hau, guraso batzuk ikusten badute, gelan daudela mozten eta agian ez dakiz gertatuko den, baina bueno. Zano joan ziren etxera, beraz ondo gauzak. Bestaketa, eren bitxo guztiak erakutziz bakoitzak. Hirugarren froga zen menu orekatuarena. Erabili zuten kanba kartel batzuk egiteko. Bakoitzak bere taldearena. Lehenengo kartela erakutsi eta gero platerren argazkia. Hori zen menua adibidez orekatu bat, haientzat. Batzuk orekatuak ez da ez dira, hau da esan dizuelana. Hau grabatu dugu lurrean, badago beste bat dagoela grabatuta patioan. Baina izkentzuten zelan oso gaizki orduan gaur erakusteko jarri dut lurrean, ikusten duzuen mugitzen doazela janariak, eta? Ebalbaketa... Ui, pasa naiz. Gero geratzen dire. Ebalbaketari dagokionez, errubrikak egin ditugu banakakoak, taldekakoak, prestatu dut baita ere gurasoentzat, gurasoi pasatzeko, eta bereik esateko, ea zer ikusi duten ikasleak etxean egiten. Zen lan asko egin dut etxean, ekartzen zuten beti egunero ekartzen zuten zerbait, eta aurkitu dut eta egin dut eta hau eta beste eta ikusi dut zure errezetarako orduan iruditzen zait baita ere, ebaluaketa hori oso garrantzitsua dela. Nola ikusi dituzten beren seme-alabak gaiari ez dakit aurrera eraman dutenean. Azkenik, beti bezala, egiten dugu, gustatu egiten zait askotan, beraintzat nota, nota da. Ez dakit, ni ez diot garrantzia niri ematen notari, orduan niri ikasleak ez da ez dioten notari garrantzia handia ematen. Baina diploma bati, beste gauza bat, egin genuen diploma bat, sanditxe, bere izenarekin, urtearekin, eta orduan haientzat, ez dakit, beste mota batekoa da. Eta ez dakit zer daia, saldu, iruditzen zait, proiektuak honela lantzea oso polita dela, haientzat, guretzat. Lan asko eskatzen du, badakizue proiektuetan ari zaretenak, baina asko ikasten dute. Orain, esperimentuak esan duzuna, gaude beste proiektu batekin, esperimentuekin zerikusia daukana. Beraiek azaldu gute gai osoa, esperimentuen bitartez, argazki eta esperimentuen bitartez. Eta ikusi dugu teknologia berriak ezinbestekoak, baina oso lagungarriak direla proiektuak aurrera eramateko, zen aukera asko ematen digute. Eta, aurpegiak ikusita, ikasi dute pila bat, egon dira lanean izugarri, etxean egin dute lan asko, eta amaitzen dute, hola. Ez azterketa bat egiten eta azterketaren nota ikusten, egin genuen azterketa bat frogatzeko, kajut batekin egin genuen azterketa bat, oso zaila, zen, hau baita ere askotan proiektuetan lanean gaudenak esan behar dugu beste irakaslei, que funciona, baina ez ikasten dutela, benetan. Eta orduan egin duen kajut bat oso zaila, oso. Hartuta beste urte batzutako azterketak, galdera zailenak, hor sartuta. Eta notak izan ziren izugarri honak. Eta orduan erakusten duzta, behitu. Balio du. Ez da bakarrik zinpozik jolastu dute pila bat egin dituzte gauza asko. Eta hau izan da, txugura dela. Lana.